Zeratik ikusi den bilor oso zentroan hasiren lan partidu batzen. Ni sakatzen hasi naiz, Xumari ez baren jokentzen erabiltzen behar duten eta gero aritzek hor armatzen zituen peloto danak oso errazasun horiek batzen zituen. Eta gero aparte, behainek atak eta horre dira, ikusi da ariz da bilok defenditzen erabaki gula eta bukaeran lehiko zaitasun egin, baina jagazti egortu dut, hori joan ez. Jone esan duen bezala, aurreni bideo gozo entzut azirean, tanto berezik duetzen ikusten, da hortxe aldetik dugu, eta bentaja horrekin baino hor partidu Fabio, eta ez, hortxe gero torrez esku bizkak, baina eusten jakin ditzen dugu, eta azkenin berrabera dugu eta guztu hori. Eta parte dago, eskerrak eman sarroza bera nahi, urtero txapelketa hau aurra ematen laguntzen iguelako, eta beste urte asko etorri jaitzela, eta urro gontzera.